Alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Gaur makroetxaldeetaz arituko gara nekazal, eredu, industrial, erraldoi eta jasangaitz hauetaz alegia. Badakigu gure bioaniztasuna kaltetu egiten dutela, gure landa eremuan egoera sozioekonomikoa pobretu egiten dutela eta gure etorkizuna modu jasangaitzean eskaintzen digutela. Baina ba alda alternatibarik. Hori jakiteko erreportaje bat, solasaldi eder bat eta bukatzeko errezeta goxo bat prestatu dizuegu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Salburua auzoko tranbia martxan da. Gasteizen 2,5 kilometroko ibilbideak 20.000 lagun inguru hurbilduko ditu Gasteizko erdigunera. 2008an estrenatu zen tranbia eta ordutik Salburuako ibilbidea egindako luzeena da. Ibaiondo eta Salburua auzoak lotuko ditu ibilbideak, hala ere Abetzukoko Unibertsitateak linearekin lotura izango du Florida geltokian. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak 25 milioi euroko inbertsioa egin dute Salburu auzoko tranbia martxan jartzeko. Obrak duela 3 urte hasi ziren. 2023ko urtarrilean lehenengo probak hasi ziren eta apirilaren 11an martxan jarri da. Datuen arabera, 20.000 pertsona inguru hurbilduko ditu Gasteizko erdigunera 10 minututan. Inauguratu den linea Salburua eta Ibaiondo auzoak lotzen ditu. Hala ere, Florida geltokian Abetzuko Unibertsitateak linearekin lotura izango du. Bidaia luzeena 30 minutukoa izango da, hau da, lehenengo geltokitik, martxoak 8 etorbidetik, Ibaiondo auzora. Bestalde 15 minutu izango ditu Legebiltzarreko geltokira eta 20 Europa jauregira. 2,5 kilometroko ibilbidea da eta tranbia 2008an estrenatu zenetik zabalkuntza handiena da. Unibertsitateko ibilbidea bikoizten du eta Abetzukukoa berriz ez da kilometrora iristen. Que se podría imaginar que España, con sus plantas de Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde y, por supuesto, vamos a exigir al Gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Gure herriak, gure ekonomiak eta gure gizarteak hori ezin du onartu. 2052 oso urruti dago. Europak esaten duenean hori lehentasunezkoa dela, nik uste guztion artean lehentasun hori aurrera eraman behar dugula eta bultzatu behar dugula. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromisoa Europar erakundeen aurrean. Asegurar los plazos. Creo que eso es la clave de la cuestión. Lazarraga Kultur Elkarteak hitzarmena sinatu du Izaskun-Arrue kulturgunea kudeatzeko 2023tik 2026 bitartean kudeatuko du euskararentzako arnasgune berria.
Hitzarmen honekin Izaskun Arrue Kulturgunea, Gasteizko Antzokia eta Euskararen Etxea batzen dituen proiektua aurrera eramango du. Bestalde, irekiera data laster jakinaraziko dutela iragarri dute. Lazarraga Kultur Elkarteak hitzarmena sinatu du Gasteizko Udalarekin Izaskun Arrue Kulturgunea 2023tik 2026 bitartean kudeatzeko. 2014tik 2022 arte, hau da 8 urtez, Oian Eder Euskararen Etxea kudeatu zuen irabazi asmorik gabeko elkarteak. Hitzarmen honekin Izaskun Arrue Kulturgunea, Gasteiz Antzokia eta Euskararen Etxea proiektua aurrera eramango du. Lazarraga elkarteak 2026 arte garatuko du euskarazko edapen, sustapen, sorkuntza eta aisialdi proiektu kulturala. Urte eta erdiko obrak amaitu dituzte eta orain eraikina materialez hornitu behar dute. 2022ko urrian Izaskun Arrue gunea aurkeztu zuten. 3 solairuko eraikina da eta 2 sarrera ditu. Beheko solairuan erakusketak, proiekzioak eta hitzaldiak egingo dira. Lehen solairuan askotariko ikuskizunak, kontzertuak edota antzerkiak antolatuko dituzte. Bigarrenean berriz balkoi gisa erabiliko da Gasteizko Antzokiaren areto nagusian egiten diren ikuskizunetan. Eta azkenik 3. kristalarekin estalitako bilera aretoak, lantegia eta instalazio gela daude. Irekiera datari dagokionez, laster jakinaraziko dutela iragarri dute, baita diseinatutako programa ere. Oihartzunek Etxeberria altxatu du. Oihartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua. Oihartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra, zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdegunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatuak, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oihartzun mugitzen duen indarra. Oihartzuneko orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria. Azken urteotan gazteen kezka nagusienetako bat emantzipatu ezina da. Gainera demografia adierazleek adierazten dutenez, herrialde garatuetako adin egitura zahartzen ari da. Badain justu Gipuzkoako Foru Aldundiak bizilekuari lotutako gazten mugikortasuna ikertu du. Azterlan horrek 2010-2020 artean, 18 eta 34 urte bitarteko herritarren bizileku aldaketa erregistratuen azterketak emandako emaitza jasotzen ditu. Eta horretan ikus daiteke Donostian esate baterako gutxienez 3.375 gazte joan direla Donostiatik Buruntzaldeko eta Oarsoaldeko herrietara bizitzera 10 urtean. Kasu horietan guztietan Donostiatik herri horietara joandako gazteen kopurua kontrako norabideen leku aldatutakoak baino altuagoa da. Hiribarneko dinamikek ere hiriaren bilakararekin lotura dutela pentsa daiteke, hala nola etxebizitzaren garestitzarekin eta turistifikazioarekin. Izan ere hiri erdigunetik gertuen dauden auzoek galdu dituzte bizilagun gazte gehien. Ibaetan 203 gazte, Grosen 181, Egian 133 eta Zentroan 99. Testuinguru horretan egoerarekin larrituta bizilagunekin plataformak Donostiako hiri eredua aldatzeko premia azaldu du.
Plataformak nabarmendu du hiriaren turistifikazioak eta gutxi batzuen negozioak sustatzen oinarritutako hiri ereduak ekarri dutela gero eta donostiar gehiagori ukatza Donostian bizitzea. Kezkatuta daude gazteen kanporatzearen fenomeno esanguratsua bizi dutela iritzita, eta horrek hiriak bere bizigarritasuna eta bere bizia galtzeko prozesua areagotzen duela aintzat hartuz. Horren aurrean turismoaren hazkunde eta etxebizitza larrialdiari amaiera emateko neurri ausartak eta irmoak hartzeko eskatu dute. Oreka sozial, ekologiko eta ekonomikoaren bidetik eraikiz Donostiaren etorkizuna. Euskal Herria lurralde txikia izanik ere geologikoki oso aberatsa eta anitza da. Gaur Zumaian gaude UNESCO aitortua duen Euskal Kostaldeko Geoparkean eta horren baliotsua den Flixean. Bada munduko interes geologikoko lehen 100 lekuen artean dago Zumaiako Flixa eta bertan lurralde azaleratze estratigrafiko ikusgarrienetakoa dago. Geoparkean dauzkagun 10 kilometrotan 60 milioi urte inguru irakurri ditzazkegu. Lurraren historiaren 60 milioi urte inguru. Flixa Zumaiarentzat ez dakit, kanpokoentzat gehiago, guk beti nola ikusi izan dugun, guretzat, niretzat behintzat ez da izan beti, berezia nik txiki-txikitatik juten nintzen ondartzara, eta hori beti ikusita gendukan. Eta behitzen dut, eta batzuetan ikusin dut, forma nahi iruditu izatena, me recuerda un elefante, holako gauzak. Baina, bai, balore handia dauka. Pues casi un monumento al pueblo, porque es precioso, lo hemos visto toda la vida, nos ha gustado y nos gusta cada vez más. El Flix es una formación geológica pues que le hemos puesto en valor ahora en el pueblo, ¿no? Desde hace unos años. Antes venían un montón de gente a investigar y bueno, pues ahora lo hemos puesto al espacio, a la gente que viene de fuera y así. Lo hemos promocionado un poco, le hemos dado a conocer. Mucha gente, viene muchísima gente cada vez más. Lo malo es que no hay sitios donde aparcar, se vuelve la gente loca buscando sitio. Por lo demás, pues fenomenal. Asko. Turismoa, bueno, eta 8 apellidos vascos sin ondoren handik gehiago. Akordatzen naiz gu jutegea kalpea, eta semiak izan zian. Atxa, ondo indezu jutea. Zumaiarra baino gehiago, kanpoko jendia. Baina, nik usten dut, ostalarintzat behintzat hona dela. Batzuk esango horrem ez jende, batzuk esateko, propaganda itebenien ere, no más turistas. Baina, gauza dana bere haraka, lo bueno y lo malo ere deraz. Dauak horrekin ere, barkuare ateatzen da, eta ja, jende gehiago, batzuetan barkoa, besteetan bi. Depende zenbat jende don, klaro. Bai, nahiko jende ugari etortzen nahi da, eta gaina, aste honetan batez ere, ikasleak ikasten dutela Madrigoak, Kataluniakoak batez ere, ez da hainbeste Andaluzi mailakoak, baino, eta baitere hemen ingurumenakoak. Hemen ingurukoak, adibidez, etorri dira Donostikoak, horioko batzuk baitere zutela ezagutzen, normalean DBH 2, 3, 4. Nahiko eratzun hona dakate. It's a marvelous geological formation going back thousands of years. Something worth seeing here in Zumaya. Internationally recognized. I like it very much, yes. Alors je viens à Zumaya pour voir les falaises de Zumaya, les plages avec les surfeurs, s'il y a des surfeurs, mais c'est pas dit. Le vent de Zumaya aussi. Et le très bel endroit qui est le Pays Basque, parce que c'est très beau partout, donc on se régale. Et au retour, on va passer voir le musée de Balenciaga à Guetaria. Voilà, une belle balade de San Sébastien, tout simplement. Horregatik dira hain garrantzitsuak maiatzaren 28ko hauteskundeak. Herria eraikitzen jarraitu behar dugulako, nazioa eraikitzen jarraitu behar dugulako. Euskadiren garai berria eraikitzen ari gara. Stay united
Segi batuta, segi kohesionatuta. Izan konfiantza zuen estrategian. Euskalduna garela eta kito, nazio bat garela eta nazio bezala badugula autodeterminatzeko eskubidea. Gure eskua luzatu nahi dugu, nahi duten guztiei, herri honetan akordio zabalak egiteko. Elkarlanean, belaunaldi, arduraz eta ilusioz, eraiki dadila biharko Euskal Herriaren ibilbidea, euskalduna eta burujabea. Atzo bezala, gaur oraindik errepresioa jasaiten dutenei, bihotzezpen amultzuena. Ipar Euskal Herria egituratzen ari da eta duela 60 urte baino identitate azkarragoa du. Baina gure iritziz ez da aski. Borrokatzen segituko dugu, herriak behar duen instituzioa sortu arte. Euskal Herriko mugimendu iraultzailearen proiektu politikoaren egikaritzea. Euskal Estatu independente eta sozialistaren erdiespenera bideratuta joan behar da. Honek ekarriko baitigu bakarrik langileok pairatzen dugun esplotazioarekiko amaiera. Eta Euskaldunon identitate nazionalaren biziraupena bermatuko duen errealitatea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ia 250 greba egin ziren iaz. 100.000 langile baino gehiagok greba egin zuten 2022an, eta 2021eko datuekin alderatuta kopurua 7 aldiz handitu da. Lan harremanen Euskal Kontseiluak emandako datuak dira horiek. Hala, Araban 52 greba egin zituzten 2021an, baino 162,5 gehiago. Eta lanuzteen parte hartzea 514 handitu da. Bizkaia da greba gehien deitu zuten lurraldea, 176 egin ziren, iaz baino 8,5 gehiago. Eta grebarekin bat egin zuten behar ginen kopurua 683 handitu da. Azkenik, Gipuzkoan 124 lanuzte egin ziren, eta horietan 9.616 langilek parte hartu zuten. Aurreko urterekin alderatuta, kopuru hori 417 handitu da. Datu horiek ikusita, Komisio Soberasek azaldu duenez, mobilizazioak areagotu dira, gatazkak handiak izan direlako. Esaterako, Arabako eta Bizkaiko metalgintzako gatazkak, edota Bizkaiko etxezetzeko laguntza zerbitzua. Edo nolare, greben gogortzea 2021eko urte amaieran aurreikusi zuen sindikatuak, inflazioaren igoera eta lan hitzarmenen negoziazio mailak irekita baitzeuden. Ildo horretan, presioak igotzeak eta patronalen blokeoak gatazkak areagotu zituela uste du Komisio Soberasek. Hala, 2023ari dagokionez sindikatuak ohartarazi du inflazioak bera egiten badu eta 2022an gertatu bezala akordioak ixten badira, egoera asko lasaituko dela. Hala ere ikusteke dago zein bide hartzen duten lan hitzarmenen negoziazioek, Gipuzkoako metalgintzaren akasu. Europar Batasunak 2025etik aurrera errekuntzako ibilgailu partikularre fabrikazioa debekatzea proposatu zuen. Zenbait herrialde baina larrituta eta zalantzati agertu ziren, tartean Alemania. Eusko Jaurlaritza ere ildo bera parekatu zen. Jarraian Arantxa Tapia Jaurlaritzako ekonomia garapeneko sailburua. Deskarbonizazio bai, guztiok ados, 2050erako, oso ondo, 2025ean beste helburu batzu jartzen ditugu, baina nola egingo dugu hori. Eta nik hori da faltan botatzen dudana Europan. Orain herrialde horiek legea onar dezaten Europar Batzordea prest agertu da 2025etik aurrera erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko. Salbuespen hori errekuntza motorren debekoa ezarri ondoren jarriko litzateke indarrean, baldintza batekin. Ibilgailu horiek teknologia berri bat izan beharko dute, erregai kutsatzailearen batera bilez gero haien funtzionamendua etengo duena. Horretarako batzordeak prestatu duen zirriborroak auto horientzako kategoria berria sortzea dakar. Bada proposamen berria erabat logikoa eta egin beharrekoa iruditu zaio Tapia sailburuari. Auto elektrikoek irtenbide bat dira, baino ez bakarra. Eta aipatzen genuen baita ere erregai sintetikoak ez badute CO2 isurketarik eta konpentsatzen baldin badute isurtzen dana bere ekoizte prozesuan erabilgarriak izan daitezkela baita ere.
Europar batzordeak uste du legea ez onartzeak arriskoan jar dezakela Europako Batasunak jarritako klima helburua. Alegia 2030 urterako karbono isuriak 155 murriztea. Bruselak elektrifikaziorako apustu egin eta sektoreari trantsizioa bultzatu du, zuzentarauen eta diru laguntzen bidez. Baina estatukideen kezken aurren erregai sintetikoak darabiltzaten autoen salmenta baimentzeko prest agertu da. Bruselak ez baitu nahi karbono isuriak murrizteko bere lega ezerezean geratzerik. Errekuntza motorren salmenta 2025etik harago baimentzeak kontrako bidean egingo bailuke bultza, auto elektrikorako aldaketa atzeratzea ekarriz. Edonola ere zalantza asko dago oraindik Bruselaren lege proposamenaren harira, eta ikusteko dago batzordaren lege horrek zein bide hartuko duen. Apirilaren 23an Arabako jaiak hasiko dira eta maiatzaren 1ean amaituko dira estibalizko erromeriarekin. Guztira 86 jarduera antolatu dira eta kultura diputatuaren esanetan egitarauak publiko guztiekin konektatzea eta tokiko kultura sektoreari bultzada bat ematea ditu helburu nagusi. Eta orain, kirol arlore egingo dugu salto, izan ere, kiroleko azken kontuei heltzeko pantailaren beste aldean dugu Jon Hernández kirolkastaria. Kaixo, Jon? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, azteko futbolean jarriko dugu arreta, izan ere, larun batean derbia izango dugu. Reala eta Atletik lehiatuko dira Bilbon, ezta? Bai, derbi astea daukago horretik, Atletikek eta Realak urrengo larun batean. Aurrez aurre esan duzun moduan jokatuko dute San Mamesen. Biak irabazi egin zuten pasaden asteburuan, Espainol eta Getaferen aurka, eta Europako postuak daukate helburu moduan. Bilbotarrak Europako Ligaren bila eta Donostiarrak Champions League jokatzeko aukera eskuratu nahi dute. Anoetan jokatutako partiduan Realak irabazi zuen 3-1, baina Atletik epaiaren aurkak esatu zen ondino Jerai kaleratu zela eta momentu erabakigarrian. Sorlot, Kubo eta Oiarzabal txuri-urdinen golak sartu zuten eta Oian Sanzet zuri-gorriena. Giro aparta espero dugu Bilbon, ordua eta eguna proposa baita, larun bata, laurak eta laurdenean. Eta beste alde batetik futbolan ere, Eibarrek pausu aurrera garrantzitsu bat eman zuen pasaden igandean, lehenengo mailara itzultzeko helburuarekin. Naipena lortu ez izatea, Gaizka Garitanoren mutilak berdinketa azpimagarria eskuratu zuten Levanteren aurka Ipuruan. Are eta positiboagoa izan zen, lehiakideen emaitzak ikusita, Las Palmasek eta Granadak galdu egin baitzuten asteburuan, eta zoritxarrez Alabesek ezin izan zuen garaipena lortu atxo Andorraren aurka. Beraz, oraindik 4 puntuko tartea daukate Eibartarrak, eta 7 partidua jokatzeko egutegian beste gehiagoka oso garrantzitsua hurrengo ostiralean Albaceten izango da. Eta futbola alde batera utzita golfa jarriko dugu erdigunean, izan ere Jon Ramek Euskal Herriko kirolerako garaipen historikoa lortu du, ezta? Augustako Mastersa irabazi baitu.
Bai, futbolaz gain pasaden asteburuko berririk azpimagarriena eta behar bada urtekoa esango nuke golfan, esan duzu moduan izan da, gure Jon Rahm barrikakoa Augustako masterrean bere bigarren major eskuratu izan du US Open ostean. Berdea janztea eta munduko lehen postua berreskuratzeko gai izan da. Lortutakoa aparta da, bakarrik munduko netarikoak bere izena jarri egin dute Augustan, eta Jon Rahm bigarren euskalduna da, Txema Olazabal eta gero. Hondarribitarrak 84an eta 89an lortu zuen, eta lesioak agertzen ez badira Rahmen etorkizunean Olazabal gaindial duela dirudi. Barrikakoa 4 txapelketa eskuratu ditu, 2023an, eta bere hurrengo helburu handia Erresuma Batuko golf irekia uztailan izango da. Eta kiroleko azken berriekin bukatzeko erdigunean jarriko dugu txirrindularitza, izan ere Euskarriko itzulian garaile izan da Jonas Vingegaard, Jumbo Visma taldeko txirrindularia, zehazki Frantziako turaren azken irabazlea ez da, eta Danimarkarrekin batera bi euskal txirrindularik osatu dute podiuma, Mikel Landa bigarrena izan baita, eta Jon Izagirre hirugarren, eta gainera Paris-Roubaix mitikoan Mathieu van der Poelek eskuratu du garaipena. Hori da, bai, itxulea oraindik buruan daukagulako, pasaden astean Euskaldun txirrindularitzen festa izan zen, urte berezi batean, Frantziako turra dakizuen moduan Bilbotik aurtengo irtengo delako, eta Euskal Herritik zehar lehenengo 3 etapak izango baitira, baina itxuliari buruz hitz egiten azpimagarriena esan duzu moduan Vingegaard Danimarkarren erakuskizuna izan da, Jumboko liderra 3 etapa eta sailkapen generala lortu zuen, azkena baita ere Eibarren. Mikel Landan saiatu egin zuen eta Murgiako txirrindularia azkenean bigarrena sailkatu zen, beraz oso itxulia dotorea borobilduta esango nuen, eta nabarmentzekoa ere Jon Izagirreren 3. postua, Ormaiztegikoa Gudu eta Enrik Mas menperatu zituen azken etapan, eta podioa izan zen Vingegaard eta Landarekin. Eta ere, izan duzun moduan txirrindularitzaren aste dotorea borobiltzeko igandean Paris-Roubaix ospetsua, euskal txirrindulariak ez zuten hainbeste suerte izan, eta gure gizon honena Oier Lazkano Movistarrekoa izan zen. Gasteizkoa 102. postuan zelkatuta, Mathieu van der Poel garaia 19 minututara gelditu egin zen. Hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko gurean izategatik, Jon Hernández eta kiroleko kontuen errepaso egitegatik. Mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko agur. Olaiak urtebete darama, harri jasotzen, eta estreineko aldiz iaz izan genuen hemen. Lehenengo bere saioa Antion izan zen. 17 Garik, 16 Olaiak, Gari denekatzen 17na, biak 18 oso ondo, eskerrik asko. Bostekoa bat sartuta ere, txalo bat, guztientzat, zuentzat ere. Gaur makroetxaldeetaz arituko gara, nekazal, eredu, industrial, erraldoi eta jasangaitz hauetaz, alegia. Badakigu gure bioaniztasuna kaltetu egiten dutela, gure landa eremuan egoera sozioekonomikoa pobretu egiten dutela, eta gure etorkizuna modu jasangaitzean eskaintzen digutela. Baina ba alda alternatibarik. Hori jakiteko erreportaje bat, solasaldi eder bat, eta bukatzeko errezeta goxo bat prestatu dizuegu. Beraz, badakizue, ongi etorri, denon topalekua den geltoki honetara. Josu Martinaiz, musikaria, Barainengoa, hemen Barainengo Lanaben gaude, hau da gure estudioa, Katangada taldearen egoitza. Gaur hemen agoni, Zariz, nire laguna, taldekidea, Kolonbian dagoelako, bera kolonbiarra baita. Duela 4 urte etorri zen Zariz ona, eta geroztik Katangada taldea sortu genuen.
Kaixo, egiten. Kaixo? Kaixo. Hemen da? Iritsi da. Euskabaret, ibiltaria. Nekaturik daudenak indar berritzeko. Oz direnak, berotzeko. Tristeturik daudenak alaitzeko. Lotxatiak direnak, askatzeko. Bizitza zaila dela. Bai, Eta zer, ez kezkatu. Ez nazkatu. Bizitza baita poza. Bizitza baita zorabe. Gozatu gaua. Gozatu. Euskabaretaz. Amabiterdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Jon Telleria naiz irratiko koordinazio taldeko laguna. Ondo etorri? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, eta gaurkoan izango dugu izpide naiz irratiak eta Media Baskek elkarlanean ondu zuen proiektu bat, sakonduko dugu orain horretan, izan ere Media Baskeko lagunak ezin izan ditugu gaur gurera ekarri, ala ere izango dugu Goizeder taberna Media Baskeko erreaktore buruaren kolaborazioa elkarrizketa honetan, beraz, joango gara berari ere hitza ematen, beraz, hasteko konta iguzu, zein den horixe, proiektu periodistikoa bera? Bueno, kontu izan da, azken urtetan ikusi dugula migrazio mugimenduetan Euskal Herriari ere bertatik bertara ikusteko egoera sortu dela, egoera larria, bereziki, eta Lapurdita Gipuzko arteko mugan azken urtetan 2018 ingurutik edo sortu den egoera horrek uste genuen berezizuela, beste auspolutzeagoko lanketa bat, eta hori da, Media Basketan izirratiaren artean, landu duguna, patxada gisa horrekin, gure egunerokotik pixka bat atera, begirada altxa, eta egoera hori, sakonago edo aztertzeko ideia da, bideak proiektu horren baitan edo antolatu duguna. Bai ez, izan ere Euskal Herria pasabide eta herria ere bada, eta zergaitik aukeratu duzue gai hori? Migrazio mugimenduak azken urteetan, Europatik begiratuta, hauzolotxa pixka bat ematen digun gai bat da, ez, batzutan agian halakoa da ematen digun lotxa begiratu ere, egin nahi ez duguna izaten. Eta migrarien euren zoritxarrerako, noski, Euskal Herria ere, euren bide horretan oztopo garrantzitsu bat bihurtu da. Gurean mugak gainera badu nik uste, esan gura bikoitz bat edo, ez, bat noski eurentzat ez, estatuen arteko muga bada, eta horrek, azkenan eurek, bizi hobe baten bila edo bizitza bat izateanen bide horretan gainditu beharreko oztopo bat, eta gurean bikoizki da mingarria, gainera gure herria ere erditik zatitzen duen muga bat delako ez. Orduan, uste genuen horrek eskatzen zuela, begirada hori, eta horri begiratu nahi izan dugu, eta arrazoi nagusia zen batetik migrarien euren bizipen horiek kontatzea, azkenean askotan albiste bat ez izenburu bat izan alda hilda migratzaile bat bidasoan eta zeintzen, ez eta nondi zetorren da zergatik zetorren. Eta izena jartzen dizkio gunean eta ezagutzen dugunean bere bizipena ni uste asko aldatzen dela, ez. Orduan ikusten dugulako ez pertsona bat ito da gure ibai baten estadu batek hartu duen erabaki baten ondorioz, ez eta ekidintziteken eta gure eskure badago ekiditea. Eta horri nola eman diozue forma, ezta? Edo zein modutan eraman duzue aipatzen zabiltzan hau, hori ez, kazeta formatu batera? Bai, egin duguna terrenoko lan handia, hori izan da lan gehiena eraman diguna, horretarako azkenen egin duguna da bi erredakzioak, Media Baskena eta Irratiarena, elkarlanean jarri, normalean gai izango ez ginateken lanketa berezi bat egiteko ez, eta orduan izan da asteluzutako lana terrenoan bertan, jende askorekin hitz egiten, hor Ximun Larre eta Egoibelategi lankideak aritu dira bereziki terrenoko lan horretan, eta azkenean terrenoko lan hori gero, plazaratu da, Irratiaren kasuan nagusiki podcast saio batean, eta Media Basken kasuan reportaje serie batean, eta azkenean martxo guztia hartu dugu, pixkanaka, lanketa periodistiko horren emaitza erakusteko. Bai, ez izan ere orain gabiltza ikusten, ezan duzunaren emaitza bera, eta Goizederrek azalduko digu jarraian nola moldatu zareten elkarlan horretan. Beraz, 4 hilabeteko lana da, hasi ginen urrian, gutxi gora bera, eta pasa genituen, beraz, urtarrila arte 4 hilabete, informazioak jasotzen, elkarrizketak egiten, hortarako bildu ginen 4 kazetari, eta batez ere 3 ibili dira informazioa jasotzen,
Beraz, inoiz ukaten ez dugun, normalan ukaten ez dugun denbora baliatu dugu osoki, eta gehiago izan bagenu oraindik lan sakonagoa egingo genuken, zeren ohartzen gira, gai horrek badituela ari asko, eta badela gogoetarako eta ikerketarako gaia, eta jadanik oso pozik gira martxan jarri izana elkarlan hori, ibilmolde hori, esperientzia bat izan da bestelako gai batzuekin eta gertakariekin bide hori jorratzeko. Ez, gainera modu honetan ere Euskal Herri mailako prentsa talde baten indarra erakusteko, ez, almena zabaldu duzue. Bai, guretzako gainera garrantzitsua zen hontan, ez, bagenuen eta hori ere izan da, arrazoia modu honetan egitekoa, bagenuen aukera mugaren bi aldetatik begira da luzatzeko, eta azkenean gure edabidearen izateko arrazoi horri ere heltzeko, ez, azkenean Euskal Herri osoari hitz egiteko, ikuspegi nazional horretatik egiteko, eta horretarako, Urruñako redakzioa elkarbanatzen dugu, media askekin, naiz gara kazeta eta irratiak berak ere bai, eta azkenean, ematen zigun aukera hori, begirada bikoitz horretatik, mugara begiratzeko azkenean mugak zatitu egiten du, elkargune ere bada, errealitate ezberdinena, eta guk horri begiratu nahi genion. Ez, orain mugak aipatu dituzula, ez, Iparra Euskal Herria eta Euskal Herria manatzen dituzten muga horietan arreta jarrita besteak beste mahaingurua egin zenuten ere hilabete honetako 23. egunean oker ez banabil, zein da egoera? Mahainguru horretan plantatu gena zen galdetzen genien gonbidatui pasabide seguru baten beharra ote zegoen, ez? Azken batean, hemen sortu dena da Euskal Herrian barne muga bat, Europak berez legez modu orokorrean edo kanpo muga zorrotzak ditu, egoera tamalgarria, bizi da kanpo muga horietan, eta mahainguru horretan aipatzen zuen, ez, gonbidatu guren batek, azkenean Irun eta Hendaia arteko hori ere kanpo muga bat bihurtu dutela, Frantziak kasu honetan, Frantziako estatuak kasu horretan, eta azkenean lehenbizi mugaren pasabide horren arazoa da, bere bidean doanari oztopoa suposatzen diena, eta gero hortik Parisek 2015-etik ezarri duen salbuespen legedi baten ondorioz, aitzakia ezberdinekin, batzutan terrorismo izan da, beste batzutan pandemiaren egoera, sehilero Schengenen baitan irekita beharko luketen muga horietan salbuespen bat ezartzen du. Salbuespen horren ondorioz kontrolak areagotzen ditu, Irun eta Hendaia artean oinezkoen muga ere itxita, Larraineko muga ere itxita, badira hainbat pasabide itxita, eta irekita direnetan kontrol zorrotzak. Kontrol horiek 20 kilometroko zabalera baten edo eman ditzake, eta tarte horretan inolako prozedurarik gabe, papele zera bat arautu ez da hon jendea, kanporatu aldute eta kanporatzen ari dira orduan hor sortzen da, tarte bat oso eskubideen urraketan nabarmen bat ematen dena, maiz entzuten dugu, ez, Europaren hegoaldeko mugetan ematen diren beroan itzulketa horiek edo, hori Lapurdin eta Gipuzkoan gertatzen ari da, denok gara horren lekuko, tokiko instituzio eta eragile guztiek ere salatu duten errealitate bat da, eta mahainguruaren zentzua zen, Irundi Baionarako bide hori gutxienez, ez, pasabide seguru bat edo eraiki beharko litzateken. Adostasuna gonbidatuen artean erabatekoa zen, horren inguruan, hor arazoa da eskumenak estatuarena direla. Eta orduan, mahainguru horretan ere, nabarmentzen zen, ez, burujabetza falta horrek, ze mugapen suposatzen den azkenean tokiko erakundeak, tokiko eragileak, berdin Eusko Jaurlaritza, Nafarroko Gobernua eta Euskal Elkargoa, edo Akitaneko erregiari berari ere begiratzen baldin badiogu, pasabide seguru hori eraikitzearen alde edo leudeke, baina estatuena da. Afera estatuena da eskumena, eta horre nabarmentzen zuten, ez, gonbidate ugarik, burujabetza falta horre nola ikusten den, ez, tokiko eragile eta instituzioen artean egon daiteken adostasunezko politika bat ezin delako garatu.
Bai, ez da gainera horre batetik autetxeak eta bestetik etorkinei laguntza eskaintzen dieten elkarteko kideak batu zenituzten. Eta hain zuzen ere diozunaren ariari jarraiki, galdetu dugu Goizerri, ea somatzen zuen elkarrizketa horietan, ea beharbesteko garrantzia ematen zaion erakundeetan auzi honi. Beraz, ikusten dugu, duela 2 urte hasi zen egoera honek gora bera frango izan dituela, eta denbora bat behar izan da kontzientzia hartze batentzat, eremu batzuetan, elkarte munduan noski erreakzioa eta egokitzapena berehalakoa izan zen, herritarrek erantzun baitzieten lehen larrialdi egoerei, bai Irunen eta bai Ipar Euskal Herrian, baina pixkanaka politikoek ere, erakundetako ordezkariek ere, neurri hartu diote arazoari, eta ikusi dugu, Inigo Urkullu, Jean-René Etxegarai, baita Alain Jusse bezalako ordezkariek, ekimen publikoak egin dituztela, gutunak igorri dituztela, eta lan horretan, interpelazio lan horretan, Hendaiako eta Irungo alkateek, lehen mailan edo lehen lerroan diren alkateek bizkortasun bat erakutsi dutela, erreaktibitate bat, eta gero etorri dira beste mailatako interpelazioak, baina gaur egun giltza dutenek, egoera horren giltza dutenek, frantses estatua da, eta Europar Batasuna, Europar Batasunan finkatzen baitira migrazio politika horiek, eta gero frantses estatuak mugatzen baititu pasabideak eta kontrolak areagotzen baititu. Hortan, badakigu ari direla elkarrizketak izan direla Bartzelonan elkartu direnean Macron eta Sánchez, prefetura ari dela lanean beste kontrol mota batzuk egiteko, ikusiko zera bakitzen duten, baina pentsatzen dugu aldaketa batzuk prestatzen ari direla. Urruñako erreakziotik eta Naiz Irratiko Donostiako erreakziotik zabaldu zenuten mai ingurua bera, luze joan zen, ezin genezak hemen guztiari erreparatu. Hala ere, taren ere aipatu dituzu bertan hitz egindako gako batzuk eta bar, Naiz Irratian jasotako dagokienez, bada azpimarratuko zenukenik izan ere askotan sentipenez eta ere ez badute gai hauek, agian zerbait gehiago mugidu zizuna. Bai, hor, azkenean parte hartu zuten artenean, euren bizipenetik ere, oso ikuspegi, bizipen ezberdina ziren, Irungo Harrera Sareko ordezkariaren hautan ikusten zen impotentzia bat ere tokiko instituzioekiko, aipatzen dugulako eskumena estatuena dela, tokiko instituzioek ordea, badute harrera hori egiterako garaian, bai dituzte eskumenak, lan egiteko bideak, bai udaletxeek, bai kasu honetan jaurlaritzak, eta hor, bazen kritika zorrotz bat Harrera Saretik egiten zena. Guk hitz egin dugu tarte honetan ere, ordezkari instituzional ezberdinekin, eta falta zaigun laiztera argitaratuko dugun aletan adibidez Irun eta Hendaiako alkateekin hitz egin dugu eta Irungo alkateak aipatzen du 2018ko udaran izan zenean ordura arte ikusi gabeko iritsiera bat eta agian pixkat berandu ibili zirela erreakzionatzen, aitortzen du hori. Gero badira, beti izan dira Ikamika Iturri, adibidez Irungo Hilandera Sene Gurutze Gorriak harrera egiteko dituen irizpideak batzuetan zurrunegiak, utzi dituenak migratzaile batzutan kanpoan gauean, izan da Harrera Sarearen salaketetako bat, eta hori ere mai inguruan atera zen, Gero, Fernando Barranta Itzaskun Bilbao Europarlamentarien kasuan buru jabetzarena nabarmenduko nuke, azkenean estatuen Itzaskun Bilbao Europarlamentariak aipatzen zuen, Europar batzordeak ezartzen dituela gehienean migrazio politikarako ardatzak edo, hor estatuen ordezkariak biltzen dira, eta azken batean, estatuen esku dauden politika horiek, eta gero, Iker Barbero zuzenbide doktoreari izan genuen, eta bera nabarmentzen zuen kontu batez, berak azaldu zuen, legez mugaren kudeaketa hori nola egiten den, bai podcastean eta reportajetan ere ikusentzulek entzun halko dute, muga bat zer den, Schengenen baitan ze salbuespen dauden mugako kontrol horiek ezartzeko, baina
bera ere iristen zen, ondori batera, azkenean legea zarago borondate politiko baten kontua da, erabaki politiko batzuk dira hori baldintzatzen dutena, eta hor egon daiteke gakoa. Egia dena da Goizederrek ere aipatzen zuen, eta Irungo eta Hendaiako alkatek aurreratu digute, eta Kotxe Zenarroren elkarrizketan laster aste honetan bertan argitaratuko dugunean, prefeturatik esan diete, Hendaiako alkateari esan diote, laster aldaketak egongo direla, bereziki itxita dagoen abenidako etorbide zubi horrena, gaur egun itxita dago, eta aldaketak egongo direla, aurreratu diote. Gu Espainiako gobernuaren Gipuzkoako ordezkariarekin ere izan gara, Guillermo Etxenikerekin, eta hark ere hori aurreratu digu. Bartzelonan egin zuten gailur hori, Macronek eta Sánchezek, hor aipatu zen gaia, eta orain apirilean Parisek berez luzatu beharko luke beste 6 hilabetez edoeten mugen itxiera paso horiek, eta orduan agintari instituzional hauek diote irekiko dituztela orain itxita dauden mugak. Baina, bai Macronek Bartzelonan nabarmendu zuen eta bestelako informaziorik ez dugu, irekiera hori, muguen pasabideen irekiera hori emango dela, Espainiar eta Frantziar polizien arteko brigada misto berri batzuk edo sortuta. Alegia, txura guztien arabera, apirilean ikus genezake agian, orain itxita diren pasabideak irekita, baina horiek irekiko dituzte zurientzat, beltzentzat behar bezain itxita daudela ziurtatzen dutenean. Alegia, polizia kontrola gareagotuta irekiko dituzte pasabide horiek. Orduan, guk lan honetan landu dugun gaiari dagokenez, migratzaileen pasabideari ez dirudi egoera bere alakoan konpontzeko inolako itxurarik duenik, alderantziz, pasabideak normalizatuko dira bertakoentzat eta zeiltzen jarraituko dute bertakoak ez direnentzat. Galdera bertsua indiogu Goizederri, ea Media Baskeko saio horretan zerrazimarratuko lukeen. Beraz, lehen aldikotz elkartu genituen departamentuko, herri elkargoko eta herri mugimenduko ordezkariak, eta oso momentu interesgarria izan zen, iduri duelako ez dutela hainbeste ohiturarik elkartrukatzeko, esperientziak elkartrukatzeko, eta batez ere ezagutzak, eta ikusten zen, agertzen zen momentu horretan behar bat koordinatzeko haien ekinbidea, bakoitzak bere aldetik erantzun bat ekartzen baitu arazoari, ekartzen baitio, eta azkenean ez dute giltza etorkinen arazoa konpontzeko, baina bai baituzte erantzun batzuk. Eta hori agerian gelditu da, departamentuak, herri elkargoak eta elkarteetako ordezkariak zioten prest zirela pasabide seguru bat segurtatzeko, main inguruan ezartzeko, eta pentsatzot hori izan dela gehien ekarri duena gure main inguruak. Horrez bain, aipatu zulenago ere nola Naizerratetik podcast ezberdinen bitartez, egin duzuen ekarpena proiektura begira. Eta hor, bost eta latera dira dagoeneko, zuk zeuk aipatu berri duzu ere bi faltan direla hor, hainbat gai aipatu ditugu, bada hor besterik ez dakit, agian jendeari gehiago zirrara sortu ez dakenik edo. Ni esan nuke gogorren alen atala dela, bide galduak deitu dioguna, hor gogoratzen ditugulako, Irun eta Hendai arteko muga horretan hil diren gutxienez 8 pertsonen izenak eta bizipenak, euren gertukoen testigantzekin eta euren bidaiaren xetasunekin. Eta dudik egin gabe, balen atal hori, da alde horretatik ez, inpakto gehien edo egin dezakena. Gero, orain ostegun honetan 6. atala emitituko dugu, estrenatuko dugu, goizean Naizirretean izango da hori 10:00 aurrera, hor Lapurdiko harrerari begiratu diogu, berriki ikusi dugu, uste genuen pixkat geratu zela hori, baina pasaden astean berriro ere, Frantziako poliziak elkartasunean lanean ari direnen aurkako operazio bat egin du, gainera baditu detaile berriak, orain arte ikusi gabekoak, ze kasu horretan arratsalde baten atxilotu zuten bat, gau guztiak komisaldegian pasa eta goizean goiz, 6etan, bere gertuko beste biren etxera joan, etxean miatu zuten, eta hor badira detaile berri batzuk, ez dakigu
urtarrian Baionako subprefetuan kargu aldaketa izan zen, ez dakik horrek zerikusirik izan dezaken edo ez, baina bada aldaketa bat, aspaldian olako operaziorik etzen, eta ostegun honetako saioan justu landuko dugu 6. atal horretan Lapurdiko harrera hori nola egituratu den, oso nabarmena izan da, Urruñan bereziki eta Urruñaren bueltan 2018 inguru horretatik gora nola poliziaren presentzia izugarriara gotu zen, militarrena, eta azkenean pixanaka jendeak kalean ikusten zuen poliziaren presentzia izugarria eta aldi berean jende asko erdigalduta bidea egiten, ez? Eta hor hasi zen espontaneoki laguntza bat antolatzen, espontaneoa zen hori pixkanaka saretuz joan da, eta 6. atal honetan ezagutuko dugu, Urruña inguruan sortu den sare herritarra, elkartasun lan horretan ari dena, baita instituzioek jokatu duten papera, hori lehen Irungo harrerarekin ere antzeko zerbait egin genuen, 3. atalean uste dut, entzun aldela. Podcasta itxiko dugu, ostegun honetan atal horrekin, Lapurdiko harreraren atal horrekin, igandean izango litzateke azken atala, kasu honetan planteatuz bide berriak, bukatu nahi izan dugu beste bizipen batzuk kontatuz, 3 historiekin, Amadu, Abdu eta Nadex ezagutuko ditugu igandeko azken atal horretan, dira 3 migratzaile bidean zijoazteanak, eta zirkustantzia zehatz batzuengatik azkenean gurean geratu direnak, bide berri bat abiatu dutenak, euren oztopoekin, baina ezagutuko du nola abiatzen diren bide berri horiek. Ezetan ere, atal hauekin, 7 atal hauekin, azkenan ez, bidaia bera bada irudikatu duzuena. Bai, hori da egin nahi izan duguna, azkenean, Terranoko lanen ere, bereziki Egoi Belategi eta Ximularre lankideek hori bera egin dute, bide hori egin dute askotan, Irun eta Baiona arteko bide hori askotan egin dute, askotan egon dira Irungo harrera sareko gautxoriekin, arropategikoekin, goizero 10 San Juan plazan biltzen diren aholku lantaldekoekin, askotan egin ditugu bideiak autoz, migratzaileekin, Baionara arteko bidea, pausa zentroan askotan egon gara eurekin hizketan, instituzio denekin hitz egin dugu, Espainiako gobernuarekin, Frantzikoarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarrokoarekin eta Elkargoarekin, departamentuarekin. Orduan, jaso ditugu migratzaileen hautsak, eragile sozial eta elkartasun sareetan ari diren voluntarioenak eta instituzioenak. Eta ikusi dugu tokikoen artean badirela giza eskubidekiko oinarrizko puntu komun batzuk Paris eta Madrildik ez direnak modu berean ikusten ez, eta hor bada arrangura bat eta podcasta bada bide bat titularretik harago bizitzeko, hor dauden milaka bizi hori tokatu zain milaka pertsonen bizipen horiek gertutik ezagutzeko ez, eta gure interes nagusia hori ere bazen. Hau guk egunero titular asko ematen ditugu, denok eta bide denok, eta gehienean ez da tarterik izaten hortik harago begiratzeko, eta hontan titularren atzean dauden pertsonak erakutsi nahi genituen. Ez baina horrek ere badu bere biziko garrantzia, eta artikulu ez ordea, Goizerri galdetu diogu, zer diozkun? Bai, Media Bazken artikulu asko eta asko publikatu ditugu, inoiz ez bezala, badugu atal berezi bat bideak gai honi buruz, eta nik nabarmenduko nituzke 2 artikulu, bat da Nadejen adibidearena edo esperientziarena, emazte horrek baitu 2 haur eta etorri da bakarrik 2 haurrekin onera, eta gaur egun ezjakintasun handi bat dauka bere egoera administratiboan. Bestalde bada beste gai bat lantzen duguna, eta da trenbideetan dagoen egoera polizien kontroletatik iesi joaiten diren etorkinek, bide hori hartzen baitute, trenbideen bidea, polizien kontrolak saiesteko, eta ikusi genuen duela hilabete zonbait ziburun istripu bat izan zela, eta etorkin batzuk hil zirela tren azpian, eta guk jasotzen dugu artikulu horretan trenetako txoferren bizipenak, kezkak, eta nola egoera horiek saiesten alko litzateken aipatzen digute. Beraz, horiek beste artikulu askoren artean lan zinez aberatsa egin baita, anitza, ukan dugun denbora luze lantzeko denbora horri esker.
Osoa da erabatez planteatu eta mahai gainean jarri duzuen proiektua bera, aipatu dituzu, arrangurak aurkitu dituzue diskurtsoen artean, arazoak zabaldu egin dituzue, baita agian, irtenbide posibleak planteatu ere bai, eta hor, egia da, azkenaldian gai honekin lotuta, badena atzerritarren legeen bueltako oihuak ez asko altxatu dira, hemen ikusi genituen agian martxoaren 8 baitan hegoaldean, eta, Ipar Euskal Herrian, eta bereziki Frantzian orain reforma ere etorriko delako, horren bueltan ireki diren informazio, edo zabaldu diren informazio guztiek egoeraren okertzea dakarte bere horretan, egun zareten jendearekin, eta, hau landu bitartean zuek ere sentituko zenuten zer nolako giroa somatzen da? Ez da, gu egon garen guztiekin ez da aurrikusten, ez dute aurrikusten, oberako aldaketarik. Egia hor badira oso posizionamendu ezberdinak, baina zirkustantzialak agian, Espainiako agintarien kasuan, bide librea manai diete, askotan adezkutatzen duten iritzia da, bide librea manai dietela alde egin dezaten bertatik. Eta Frantziar agintarien kasuen ez duten nahi bertara heltzerik, orduan ikuspegi horretatik garatzen dituzte, baina egia da, ikusten ari garela, podcast honeten trailerren aipatzen dugun Macronek izan zenean Nizako azken atentatua gero Kataluniako mugara joan zen, eta bertan aldarrikatu zuen Schengen akordioaren refundazio bat, bertzuela Europak. Esaten zuen eurek barne mugetan hartu zutela, refundazio horretan urratsak izan zitezkenak, nahiz eta formalki izan Schengenen salbuespen bat, 6 hilabeterako balio duena, baina 2015-etik da hori indarrean 8 urte dira. 6 hilabeteko salbuespen baten mekanismoa erabiltzen ari dena Paris, eta bertan aldarrikatzen zen Schengenen refundazio bat, alegia Europaren barne mugen funtzionamenduaren refundazio bat. Hor Dublingo hitzarmenak arautzen du pixeat funtzionamendu hori, bere garaien zen neurri bakarra edo barra ibiltzen zuena zen migratzaile batek asilo eskariak edo alakoak egiteko Europara sartu den lehen herrialdean egin beharko lukeela, gero gehitu zaizkio salbuespenak, zen ideiren bat balin badu beste herrialderen batean eta bata beste, baina hor gogortze baten bidea edo abiatzen dela dirudi, eta hori da erakusten digutena, esaten genuen bezala muga orain itxita dauden pasabideak badirudi irekiko dituztela, baina brigada misto horiek, poliziarenak indartutaregian mugak, kontrol horiek zorroztuta. Podcast honetan ikusi duguna ordea ere da, Ukrainako adibide hartuta askok aipatu dute, Ukrainarren kasuan ez da aplikatu Dublingo hitzarmen hori, aplikatu da zuzentarau berezi bat, salbuespenezkoa, eta horrek bide eman du beste modu batera egiteko, eta Ukraina gerratik iesi ziren Ukrainarren kasuan, bai sortu diren mekanismoak, norberaren egokitzeko gaitasunen arabera, estatukide ezberdinetara mugitzeko aukera, eta horrek baditu bi irakurketa, bat okerragoa izan daitekeena, beste positiboagoa, Mikel Mazkiaran abokatuak ematen zigun podcastean, positibotik izan dezake erakusten duela borondate politikoa dagoenean beste politika batzuk aplikatu aldirela. Ordan Ukrainarekin egin den bezala, zergatik ez egin Siriarekin, aipatzen zuen adibide asko edo denekin, zergatik ez egin mota hortako politika bat. Baina badu alde negatibo bat, Mazkeranek aipatzen zuena, eta adi jarraitu beharko duguna nik uste politikoki, eta da, asilo eskubideari helduta egin alko lukete, hori bera asiloa eskatu. Eta zuzentarau berezi batekin egin da, salbuespen lege hori jarri, eta ematen du Europak indartu nahi izan duela, ahuldu nahi izan duela asilo eskubidearen gauzapena. Zesta egin asilo eskubidearen bidez, eskubide nazioarteko zuzenbideak onartzen duena, eta Europako estatukide guztiek bere egiten dutena, eta ordan ez da aplikatzen asilo eskubidea kasu horietan, eta ordan ondorio bat ere izan ditik hori ahultzea. Ordan ez otea garenari, salbuespenaren izenean, oinarrizko eskubide batzuk, asiloarena bezala murrizten, eta soilik salbuespen bidez, momentuko interesen arabera ahalbidetu daitezken politikak egiten. Orduan, migrazio politika nik uste Europan giza eskubideen errespetuaren neurgailu oso garrantzitsua bihurtu dela, ze hemen planteatzen ari dena da, denak ez garela herritarrak gutxienez. Garai bateko, pertsonak eta herritarrak bezala ez bintzat eskubide dun herritarrak. Eta orduan,
ez baduzu Europar herritartasuna, ez dituzula pertsona bezala dagozkizun eskubideen jabe zarela. Eta horrek giza eskubideen inguruko ratio oso aldagai oso garrantzitsua jartzen du mahai gainean. Eta esaten diaten ez bukatzen joan behar gara, beraz sarratzeko. Ez aipatu zunola igandarekin behintzate podcast horiei ez, amaiera emango diezuen, ez dakit orokorrean ez dakit proiektuari bera itxiera emateko baduzuen beste zer pentsatuta. Bai, podcastak 3 bonus track izango ditu hori bai, ze gehatu zaizkigu kabitu ezineko kontu bat, eta hor, nabarmenduko nuke azken itxira bat emango dion atal bat, bonus track horietako bat izango dela Oiana Galardi Irungo Harrera Sareko voluntario bat egindako elkarrizketa, oso historio berezia duena, pertsonalki berak ere, bikote Afrikan, eta oso bizipen pertsonalek izan dituena, eta oso engaiatua dagoena elkartasun ekimen hauetan, eta bere bizipena guztu zer pentsatu handia emango diola jende askori. Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gaur gurekin izatearren, sarean dugu guzti honetan sakontzeko eta irakurtzeko eta entzuteko aukera, beraz eskerrik asko ere ez egin duzuen lan potolo honengatik. Eskerrik asko, zoi, nomen berri betearren. Zazpi urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren, eiztari zaharra. Bekatuen lapurra deituko dio. Ez aidazu nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen.